Lan honen helburua da mugimenduak espazioan lantzea, bai translazioak, simetriak eta biraketak. Nola eraman nahi duzu? Bespe, Hona. horren ondoan, bale? Orduan berriro egin behar dugu zer, selekzionatu behar dugu hemengo zea, herramienta, eta berriz eman. Klik eginez barruan, erpinean, eta irtetzen den gezi, irtetzen gara. Baina, orain jartzen dizu, ez, errepikazazu, nahi duzun aina, baina probatu norabide desberdinetan, orduan behar nola egiten duzun. Trasladatu bektore baten bidez, eta orain nahi dugu hau bera, klik egin hor, eta erpin honetan egingo dugu, baina horra eraman beharrean beste nonbaitera, nora eramango dugu? Eman klik, bai, dagoen, beste bat, a ber, hori nora eramango duzu? Bai, da horrela mugitzen dugu, hau zer da? Translazioak. Translazioa. Orduan ikasi dugu nola egiten diren translazioak, bai? Bale, orduan, azken pausoa zer da? Egin diseinu bat beste poligono batekin eta koloreztatu. Bai, margotu ari gara. Eta orduan, eskubiko, saguaren eskubiko botoiari eman eta ezarpenetan zer jartzen da? Kolorea. Aukeratzen duzu kolorea eta opakotuzuna aukeratuz. Eta, listo, irten da gure tenedorea. Kapitulo bakoitzak 3-4 ariketa ditu progresio batekin, non ikasleek era autonomoan lan egiteko pentsatuak daude. Naiz eta hasieran ez dala horrela gertatu. Zein lortu behar dugu, ze irudia lortu behar dugu? Hau. Hori, eta zer? Eta hau zer da orduan? Honen erdia. Horren erdia. Orduan, honen simetrikoa egin behar dugu. Honekin, moldatu behar dugu, hau bezala, baina simetrikoa dana, bai? Habe, ba. Fijatu zaitez puntua alde batean eta bestean nola dauden. Zeren, zer gertatu behar da? Erdia berdina izan beharko da, beste erdia, baina beste aldea begira, ez? Hoi da, eta berdina alda. Ariketa hauek diseinutegiaren txokoan geometria lantzen dugu eta ume bakoitzari bere momentuan erakutsi behar diot edo aurkeztu behar diot txoko horretako progresioaren arabera. Ikasleak gustora ibili dira ekintza hauekin, baina hala ere konturatu naiz gauzak hobetzeko eta zuzentzeko ditudala.